Protagonistak 51 idaztaldi edo atal mamitu ditu bere kuadernoan. Beraz, work in progress baten aurrean gaude. Formatu horrek, lehen pertsonan eta arian gauzatuz doan kuaderno pribatuaren itxurak, egiantza ematen dio kontaerari. Bizpahiru ataletatik behin, leitmotifa tartekatzen da. Zein da leitmotif hori? Hain zuzen ere, begiari buruzko jakingarriak, batzuk kirurgikoak, beste batzuk terapeutikoak, psikologikoak, estetikoak, simbolikoak. Jarraian kontatuko denarekin, lotura esplizitu edo implizituak eskainiz. Errepikapen horrek, begia, tarteka, agertze horrek, nire ustez erritmoa ematen dio kontakizunari. Hortaz aparte, noizean behin, oinu harrak ere agertzen dira atalen amaieran, letra etzanez. Zer dira oinu har horiek? Gai bati buruz idaztean, egileari sortu zaizkion galderak, edo aurrerago garatzekotan utzitako aztergaiak, oraindik behar beste hausnartu gabeko kontuak, izan litezke pertsonalak, izan litezke literarioak. Halakoetan, pentsatzekoa da, estrategia hori dela irakurleari txanda emoteko modu bat, irakurleak kontu horiei bere erantzuna eman diezaien.